Kaixo, kuadrilla. Kaixo. Kaixo lagunak. Bueno, nire izena Mirari da. Nire Amaili. Tani Inta. Eta gaur, koronavirusan ipuia kontatuko dizuegu. Koronavirusana, zertikan. Zoritxarrez udarekoa bukatu zaizkigulako. Eta ez dingo dugu gehi etorri haurtzaroa, jolastea, lagunakin egotea. Eta honek kristonpen ematen digunez, saiatuko gau ulertzen, zein den koronavirusa. Bale? Eta hortarak ingo dugu berriz ere ipuia irakurri. Koronavirusa da hau. Bai? Eta berak esaten dugu, virus bat dela. Zaila da ulertzea zer den virusa, minio askotan dakagu katarrito, bai, ez dugu. Hau da bere lehengusua, antzeko zerbait pasatzen da koronavirusa hartzen dugunean. Eta esaten digu, bere izena dela koronavirusa. Eta ditu ze pozi da bilen, bidaiatzen. Ikusten zute ze irriparra dakan alpegian? Eta bidaiatzea pila gustatzen zaio. Daka maleta hartuta, gure juten batzutan maleta hartuta baiez, handik honea eta handik honea ibiltzen da. Eta beare bai, ibiltzen da mundu guztitikan zeharkatzen urruti taino junda eta hemen ebado aldi berian. Toki guztetan doa haintxe bertan. Eta esaten digu, eskutan pegazten dela asko, eta horregatik kutsatzen dela jendia. Aber, Maili, jarraitu. Bueno, eta lakazute bere berriik. Eta ze sentitzen zute bere izena entzundakoan. Ni, batzutan, triste egotenaz, beste batzutan urduri. Beste batzutan jakimina sentitzen du. Beste batzutan, prekupatua egotenaz, arduratuta. Eta beste askotan, ez dakit nola sentitzen zen, dena nasia dakat barruan. Guri, esatu dugu koronavirusek, ulertzen digula, behare berdin sentituko zela, gure kasuan. Hango aldi mazen. Telebistan, irratian, edo tenkunkaderitan agertzen denean, gure helduak, larritu iten dira. Baina, koronavirusek esate dugu, lasai joteko. Beak den azalduko digula, guk dena ongi ulertzeko. Eta galdetuko jozta zuen buruai, koronavirusa bisitan etortzen denean, nola nabaitzen dugun, virusa dakagula, ez? Askotan nabaitzen dugu sukarra. Sukarra noiz dakagula nabaituko dugu, gure gorputza berua donean, hotzikarak sentitzen txugunean, eta askotan ebai oso zeinu nabarmena da guk ez du laukitzia koronavirusa dakagula esateko. Bino, zeinu eta sintoma guztiak pasatzean, azkar pasatzen digure bai koronavirusa. Eta gure gorputzetikan martxa egiten du. Beraz, eon lasai. Helduek, medikuek, erizainek, erizain laguntzaileak, eta sanitario guztiak oso ondo zainduko dizutetelako. Eta zuek bai lagunan artean oso ongi zainduko zaztelako. Hoi bai, koronavirusa urrutio ez iristeko, zuek bai posible zute lagundu. Hortako, udalekutan esan bezala oso garrantzitsua da eskuak maiz garbitzia, ez dula edo atxisiten dugunean esku erabili berrian ukondua erabiltzia, distantziak mantentzia, eta holako gauzak. Eta hola esan bezala, ez da bisitan inoa gehiago jungo, guk nahi bezala. Eta bitartian, sendagai eta ikertzaiek txertu asmatuko dute. Eta hola, arazo honei bukaera emango zaio. Eskerrik asko eta ondo izan. Agur!